Bueno, ba, kurtsuan zehar ibiltzen geha, bai esku, eskolakok e, egoitzakoekin eta ibarrako garagunekin, goian etxe fundaziokin, eta orduan e, lehiak eta batea ginen, eta basaria edo diploma digute. Orduan e, gu nahi da, konpartitu beraiekin, zehazken finen beraiekin egiten du lan bada. E, orduan egingo deguna izango da, simbolikoki gure diploma ere beraiei banatzea. Espainia mailako txapelketa honetan lortutako diploma honek e, zer esan nahi du e, irukide ikastetxearen zat? Guretzako kokatzen dugu ikaskuntza eta zerbitzua proiektu barruan, eta bueno, gure ikaskuntza berritzeko intentzio eta asmo hauetan ba hor kokatzen dugu. Ikastetxean egiten ditugun ekintza desberdinak, hau da ikasten dugu beste zerbitzatzeko asmo hoietan eta hor dagoen ikaskuntzarekin. Hor du guretzako basari garantzitsua da, Azkenen ba, onartzea eta ikustea ba, gure egiten ditugun gauzak ere balio dutela eta eta bueno, garrantzitsua direla. Ikasle modunetara ere balore berriak esartzen dizkiezu e, barruan, badibidez bazarrei eman entratua, nola zaindu behar diren edo e, zer merezi duten behintzat ez? Du da bakarrik e, zarkire baizik eta edozein pertsonek pertsonekin azken finen ez? Pertsona importantea dela, oidan bizak hau behar nahi deguna ba, gu joizte ginen aste arte guztitan bera, eta hote ginen ba, usturre zentroko aitona guztikin, ba, koitza talde baten genden, gu justo biak berdinen genden, eta azkenen ba, aitona monekin egotea, eta ba, azkenen bai, alaitasuna eta matea. Espaini maian jaso eh, duzu esari hau edo diploma hau, eh, zuentzat asko suposatzen du ba, lan, eh, urte guztien egindako lan hau horrela baloratzea? Ba, baloratu baino gehiago da, azken finen gukin deula ba, e, probetxu ez, baino ik, jendeak ikustea, Bion, e, ze alde politiaukan e, bestengan, olako denbora tarte bat eskaintzea. Ta azken finen pertsonalki da ona ze kontuatzea, e, jendeai e, gusta ez jendeak apreziatzen zeula zukitezuna ta azken finean zure buruan gan dauka eragina ez sentitzen zaio ondo beste laguntzen izan ere adibidez pertsonalduei helduei egunerokotasuna mozten zenietan ez beste gauz ezberdin bat berri bat egiten zuten ilusia izango zuten ba

que seamos parte de la comunidad. Entonces, bueno, intentamos eh, colaborar, participar, incluirnos en las cosas que se hacen en el pueblo. Entonces, entre una de ellas eh, fue, bueno... Eh, Contactamos con Irukide para ver cómo podíamos colaborar con ellas o en qué cosas podíamos hacer conjuntas y surgió esta idea de hacer un teatro con las marionetas y luego de compartir tareas que hacemos nosotros. Entonces, no solamente hemos hecho el teatro, sino que hemos compartido tareas nuestras de ellos y yo creo que ha sido una experiencia muy interesante para las dos partes. ¿no? Bueno, a mí me ha parecido muy bonita. Eh, ha sido la verdad un trabajo interesante y bueno, poderlo extender y que se conozca me ha parecido mara... muy bueno, maravilloso. <güls2> Azale guzu pixka bat zer iruditze zaizu hemen irukideko ikasleek egin dutena babai eskubizien proiektua eta lan guzti hori zarretxen egin duen auzturreen egin dutena zer iruditze zaizu? Ba, oso polita eta oso interesgarria. Oso, oso ondo eman dugu, oso hartu emana ba, oso polita, esan ditan bezala, oso, oso, alai, oso ondo pasadegu, alai eta ba, oso ondo. Gustora. Zue gustora geratu eta gainera bideo bati esker diploma bat ere irabazi duzu, sari ba jaso duzu, zuek ere bertako protagonista zarete. Nola sentitzen zarete? Ba oso gustoa eta oso kontentu, desde luego. <laughs> Beti sariak eta diploma gaina oso atxeingarria eta Bueno, oso kontentu esan dautzela. Ez <hazurra> horion